Bueno, ba, hasi da Durangoko azoka urten ere, eta ikustu zuenez, badago uoldea eta badago zer irakurria eta zer entzuna, baina, bueno, guse jatuko gara, bueno, uolde hortan nabarmendu daitezken hainbat disko eta liburu zuei helarazten. Horretarako, hainbizi diskoekin. Ba, bueno, ondo esan dezun bezala, urtetik urtera nabaritzen nahi den ezagarri bada, ez geroz eta mai, geroz eta estan gehiago dago, geroz eta argitaletxe, disketxe txiki eta autonomo gehiago eta zaila da, aukerak eta bat egitea. Baina musikari dago kenean behintzat, zenbait multzo nabarmendu litezkela iruditzen zait, zaila da euskal musikan mainstreamik dagoen esatea, baina badira talde batzuk jarraitzaile saldo eder bat dutenak, oso fidel dituztena gainera, rockaren munduan esaterako eta talde direnak, ba urten bospasei edo aipatu litezke, esaterako ba, Gatibuk bere aske bizi, aske maike diskoa kaleratuko du, eta bueno, ba, urtero utxe egiten ez duen horietako bada Gatibu, ez da. Zea Maixek ere bere lan berria aztokan izango du, Fermin Buruzak ere bai, Black Is Beltza izeneko hori, burura etortzen zaite Xian taldeak ere desenteko arrakasta izaten duela. Horiek horrela rock, pop taldei dagokionean. Gero badira beste batzuk oso bestelako moldean, bakarlariak edo, baina badira berean jarraitzaile talde finko xamar bat izaten dutenak, eta nola ez, ba, utxe egiten ez duen horietako bat, Ruper Ordorika da. Guri ostatuan diskoa kaleratu berri du eta ura izango du azokan. Anari ere, ba, bere aurreko lanari nolabaiteko segida eman dio, ez? Poetika berria erabiliz eta ikusten zuen bazuela hortikan bidea eta epilogo bat izeneko diskoa kaleratu du bide utxo, zearekin, zigiluarekin. Eta bakalari izan gabe ere, molde lasaia hortan aipatuko nuke baita kaso bidertzean lana, berezia delako, ja, da, beraien bidea eten dutelako, eta amaiera bezala edo epilogo bezala, beraien ibilbideko zenbait kantu bildu dituzte, eta gaina Jon Eskizabel kazetariak liburu batean beraien biografia moduko bat jaso du, eta hori ere izan diteke, pop lasaiagoaren indorretan. Piskat talde indartsuago edo rockeroago eta underground munduan ibiltzen direnei erreparatuz gero, bakaso bi talde nabarmenduko nituzke, batetik Inoren Ero Niren Ienei izeneko diskoa dagoeneko, eta baia tontamentean hamar urte, dozena bat urtetik gorako ibilbide egin duen taldea da, eta sekulako jendetza bildu gabe ere, ba, irutzen zaite zaleak urbilduko zaizkiola. Eta nola ez, ba, Emulis Drummond taldea aipatu beharra dago, ez? Orain dela hiru bat urte eten bat iragarri zuten, zaleak zain izan dituzte eta azkenean ba, bueno, lan berri bat kaleratu dute, Taula Rasa izenekoa. Eta segura eski gehien entzungo den horietako bat izango da. Eta ez dakit, ba, bukatzeko akaso bitxikeriak edo perla txikiak edo altxor txikiak nabarmendu behar dituzke, esan dugu, autoeko ezpenak eta geroz eta gehiago direla, azoka honetan, eta herritaletxe txikiak eta bar, eta horietan ba, arakatzea izan liteke ba, Durangoko azokan ondo pasatzeko beste moduetako bat, eta bueno, altxor txiki horietan aipatuko nituzke batetik ba, Neighborren bigarren lana, hau izenekoa lehenengoarekin ba, alako ez uste bat ekarri zuen euskal kantagintzara, eta horren bigarrena atera du Maite Laburu buru duen bikote horrek, hau izenekoa. Aipatuko nuke bestetik Physis vs Nomos izeneko bakarlaria ere, oso gaur egun geroz eta gehiago egiten ari den pop eta folk molde bat lantzen duena, eta hura ere arakatzea izan liteke interesgarria entzulearentzat. Eta ez dakit, hirugarren bat esatearen, bakaso Big Boys Zumaiako taldearen Zapasadoto diskoa ere bai, ba, Euskal Herrian horrelako musika gutxi entzuten delako, haize instrumentuekin eta ekialdeko nolabaiteko txaranga gora ekarri dezakena, baina rock mundura ekarria, eta bueno, hori esek akaso ba, bitxikeria moduan aipatu daitezkenak, horiek musikari dagokionean. Literaturan ere izango da, beste horren beste ez da, no?
Bai, literaturan ere bada, eta bada asko horregatik zaila da nabarmentzea, baina bueno, agian labur bilduz, esan genezake, bueno, narratiban, akaso ez dagoela beste urte batzuetan egon den volumena, edo ez dagoela lan kopurua handiegia, baina kalitatea egon badago, eta hor nabarmentzea harren, ba, bueno, igual, bi izen eskarmentu duen, edo nolabaiteko ja maila edo estatusua lortu dutenak, Kirmen Uribenen elkarrekin esnatzeko ordua eleberria batetik, eta Koldo Izagirreren Franko hil zuten egunak ipuin belduma, biak Xuxak argitaratua. Badira haiekin ere bai, bueno, Mikel Hernandez Abaituaren Airearen Isla elkarrek argitaratutako eleberria, edo Peio Lizarralderen Elur Bustia, orain, bueno, ez da erabat nobedadea, udaberri partean aterazuelako, baina bai izango dela bere lehen Durangoko azoka, eta beraz, bueno, nobedaden artean ere sartu dezakegu kritika honak jaso dituen liburu hori. Haiekin batera hasi berriak ere bai, narratiban, eta batez ere bi aipatzearen Patxi Larrionen Feriatzaileak lana, Xuxak kaleratua, eta Miren Gorrotxategiren 33 ezkil eleberria elkarrek argitaratu duena. Agustin Zubikarai lehiaketan irabazte izan zen orain bi urte, eta aurten argia ikusi duena. Nabarmendu beharra dago ere bai, saiakeraren arloak ematen duen uzta, eta esango nuke ziurrenik, bueno, saiakera, pentsamendua, kronika, estilo horretako liburua direla genero aldetik eta kopuru aldetik Durangon gehien aurki daitezkenak, asko dago eta bada zer aukeratua. Eta bueno, hor nabarmentzearen agian Arantxa Urreta Bizkaiak kaleratu berri duen Bidean ikasia, Pamiela kaleratu du, Hondarribiko Alardearen azken bi hamarkadetako nolabaiteko errepaso bat, eta liburu hibridoa ere, neurri batean, literaturatik baduelako, baina badu ere kronika periodistikotik eta bueno, saiakeratik edo hausnarketa gogoetatik. Irati Jimenezek Txalapartaren eskutik kaleratu ditu alako hiru liburuzka, Odola, Musua eta Gatza, nolabait hitz bakoitzari tiraka, ba, bueno, alako hausnarketa eta idei batzuk bilduz. Kronika periodistikoan aipatzea, bueno, batetik Jon Ortzaizek eta Jose Rasenarrek Berriako kazetariek Nafarroko aldaketa politikoari buruz egin duten liburua, Berriak elkarrek eta Jakinek argitaratua, eta aipatuko nuke ere Iban Zalduak, bueno, euskal literaturari buruz eta euskal literaturaren inguruan urteetan egindako hainbat hausnarketa eta hainbat gogo eta bilduz kaleratu berri duen liburua, euskal literaturaren alde eta kontra izenekoa, izenburutik bertatik ja nolabaiteko, bueno, iradokitzailea eta ziurrenik zer esan emango duena eta elkarrek kaleratu duena. Eta bukatzeko, bueno, irutzen zaite aipagarria aurten, baina batez ere azkenek urteetako joera bat delako itzulpenak, bueno, hartu duen neurria eta kalitatea. Batez ere, bueno, Igelak ekarri ditu Durangora Elena Ferrante Italiako idazlearen tetralogia ospetsu horretako lehen hiru liburuak. Honezkero Durangon daude euskaratuak eta beraz egongo da euskaraz irakurtzerik ere Elena Ferrante. Aipatu beharko genuke ere Angela Davisen bi lan izango direla euskaraz aurtengo azokan, bata Katakrakek, lehen argitaletxe, orain argitaletxe ere baden Katakrakek atera duena, Askatasuna etengabeko borroka bat izenekoa, eta Inigo Rokek, Amaia Paulouzak eta Garazi Ugaldek itzulia, eta bestetik Jakinek eta Elkarrek elkarlanean eta Danele Sarri Ugartek euskarara ekarrita argitaratu duten Emakumeak, Arraza eta Klasea urare Angela Davisena. Jan Etxenoz ere izango da euskaraz irakurtzerik, Metok argitaletxeak ekarri du eta Gerardo Markuletak itzuli, eta beraz, bueno, badira beste batzu, baina esan dezakegu badagoela ere itzulitako literaturan, bueno, uzta edo emari oparoa eta beraz egongo dela zer irakurria ere arlo hortan. Eta besterik gabe.